vibration. Ojos y apareces tú, el cuarto a oscuras, ninguna luz, solo en el bosque parezco Kurt, por dentro frío soy un iglú, disparo flechas, Kid Icarus, soy Corben Dallas y tú Lilu, en Borak Danas, un chichendú, atrapado por mi pasado, no hay futuro, lo tengo claro, menos serio, más descaro, mucha calle, vaquilla y jaro, me veo raro, muy delgado, escucho a Nata, amor tumbado, encendido, desconectado, corrompido, como el estado, vivir para siempre o morir sin querer, pero me agobio y ya no sé qué hacer, invierno a verano como Eric Romer, la magia que tuve ya no va a volver, esta vida no es para mí, moldeo el tiempo como Dalí, si te hago daño me hago daño a mí, si esto es Memento tú eres Natalie, me está bailando el agua, le acaricio la cara, mi sangre en blanco y negro, Akira Kurosawa, me está bailando el agua, le acaricio la cara, mi sangre en blanco y negro, Akira Kurosawa. Estoy centrado como planos de web, vuelvo loco como Kanye West. Me falta el aire y cuento hasta 3, me falta Dani, ya no va a volver. Si el cielo suenas porque va a llover, me baila el agua pero soy Moisés. Como si nada pasara, con la sonrisa forzada, me siento Milo Manara, te pinto desnudo en mi cama, provoca tanto dentro de mí, está loca como Alexa de mí. Si quiero soñar contigo, te pienso antes de dormir. Yo quiero huir de la fama, que nos escapemos de aquí, pa' la sierra de Doñana o cerca del Guadalquivir. Me está bailando el agua, le acaricio la cara, mi sangre blanco y negro, Akira Kurosawa. Me está bailando el agua, le acaricio la cara, mi Datorren geltokian laborantzara hurbilduko gara. Lurrari begira jarriko gara hazialdeko egitasmoaren bitartez. Lekale eta zekaleen haziak eta nekazaritza egitasmoak ezagutuko ditugu agroekologiaren ikuspegitik eta elikadura burujabetzari begira kokatuz. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Iazko abenduan argitara atera zen Mario López Lointek Gernika kontrenatzaile izan zena ikertzen ari zirela sexu abusuak egiteagatik. 5 hilabete geroago Lópezek berak Saskibaloi taldeko zuzendaritzako kide ohi batekin batera Busturialdeko 4 herritar salatu ditu. Sare sozialetan jasarri izana leporatu diete. Herritar horietako bi honintza Enbeita bertsolaria eta Asier Musatadi musikariak dira. Beste biek nahiago dute anonimos egitea. Nafarroan epaitu gabe geldituten bortxaketa bikoitza aztertuko du Estrasburgok. Estrasburgoko auzitegiak tramiterako onartu du 2016an bortxaketa baten biktima izandako bi emakumeren salaketa. Akusatuetako bat polizia baten senidea zen eta froga ugari desagertu ziren. 2018an auzia artxibatu zuten epaiketarik egin gabe.
Hitzarmen autonomikoek eta probintzialek lehentasuna izango dute estatukoen eta sektorekoen aldean, beti ere autonomikoak eta probintziakoak langileentzako onuragarriagoak badira. EAJ eta Pedro Sánchezen gobernuak akordioa egin dute bart gauean eta neurri astearte honetan onartu du ministroen kontseiluak subsidioaren dekretu berriaren barruan. Juan Ignacio Bidarte Guggenheim Bilbao Museoko zuzendaria prentsaurrera agertu da gaur goizean asteartearekin Bilboko Museoko entzunaretoan zuzendaritza uzteko erabakiaren inguruko zertzelada batzuk emateko. Bidarte atzo jakinarazi zion fundazioko patronatuari museoaren gidari izateari uzteko deliberoa. Iruñeko udala San Ferminetako programa aurreratzen hasi da. Astearte honetan Gaztelu plazan eta Konpainia plazan gozatu ahal izango diren kontzertuen berri eman du. Besteak beste, Izaro, Chill Mafia, Gorka Urbizu, La Casa Azul eta Zetak igoko dira eszenatokira. Hona gaurko efemerideetan lehena duela 54 urte Pac-Man bideojokoa kaleratu zuten Japonia. Gaur duela 87 urte Habana ontzi atera zen Santurtziko portutik gerratik ihesi zihoasten 15 urtetik berako 3.840 euskal haurrekin erresuma batura. Eskuirek inozentetan ala damuaren besondoetan nigan aldarama Ametxetan aldago nire zain Ze ametxetan zela inoren azpian Eta zenbat gorpuren non dago nire herria Arratsaldeon guztioi, politika arloan hasiko gara gaurkoan. Ez usterik ez da izan eta bolo-bolo zebilen data baiztatu du Bakartxo Telleria Eusko Legebiltzarreko presidenteak. Imanol Pradales EAJaren lehendakari gaiaren inbestidura saioa ekainaren 20an egingo dute Euskal Autonomia Erkidegoko ganberan. 2 egun geroago ekainaren 22an izango da karguaren zina egiteko ekitaldia Gernikan. Egunon eta ongietorriak guztiok legebiltzarrera. Gai zerrendako puntu bakarra, Eusko Jaurlaritzako lehendakaria hautatzea. Erreglamenduko 175 artikuluaren arabera, lehen idazkariak duitza legebiltzarrean ordezkaritza duten talde politikoek proposatutako lehendakari gaien izenak irakurtzeko.
betetzea eta zintzo beteko dudala. Eusko Legebiltzarraren bateraezintasunen batzordeak ez du oztoporik topatu legebiltzarkideetan haien kargua bete dezaten. Hau da, legebiltzarkideek ez dute kargu horrekin uztartu ezin den beste jardurarik egiten. Hori argitzeko pertsona horien jarduerak edo kargu publikoak zein diren aztertu du batzordeak eta haren erabakia bozkatu egingo da datorren osteguneko osoko bilkuran. Araban EH Bilduk Aldun Nagusiari eskatu dio argitzeko zen pauso emango duten solariaren proiektua geldiarazteko. Mikel Klaberrek azalduko digu. Solariaren proiektuak geldiarazteko zer asmo dituen galdetuko dio Euskal Herria Bilduk Arabako Aldun Nagusiari. Zierbena Solar 2, 3 eta 4 proiektuei buruz galdetuko du zehazki. Araban 300.000 eguzki panel baino gehiago instalatu nahi ditu Solaria enpresak 9 udalerritan. Gainera, lurraldea hegoaldetik iparraldera zeharkatuko duen ebakuazio linea bat ere instalatu nahi du. Hauei buruz galdetuko du Euskal Herria Bilduk hurrengo batzar nagusietako plenoan, ekainaren 5ean. Solaria enpresak Araban proiektatutako Zierbena Solar Parke fotovoltaikoak geldiarazteko emango diren pausuak argitzea eskatuko dio Euskal Herria Bilduk Aldun Nagusiari. 3 parke fotovoltaiko eraiki nahi ditu Solariak, 9 udalerri ezberdinen 373 hektaria okupatuz eta 310.000 eguzki panel instalatuz. Proiektuak esan bezala Araba iparraldetik hegoaldera zeharkatzen duen ebakuazio linea handi bat barne hartzen du 100 kilometro baino gehiago eta Arabako 9 udalerriri eragiten die guztira. Erribera Goitia, Erribera Beitia, Iruña Oka, Gasteiz, Zuia, Urkabustaiz, Amurrio, Aiara eta Okondo. Araban sortutako energia hori Zierbenaraino eramango zen, Goitentxoko linea baten bitartez. Proiektuak gainera balio altuko eta kontserbazio bereziko lurrekiko eragina izango zuela salatu dute. Proiektuak momentu honetan diseinatuta dagoen moduan egonda, balio estrategiko altuko lur ugari okupatzen ditu eta kontserbazio bereziko eremuetan eragin zuzena dauka. Komentatu den moduan, Arkamu edo Tabaia ibaiaren kasuak dira horren adibiderik garbienak. Gaur egungo araudi falta dela eta energia berriztagarrien garapena enpresen esku geratzen dela salatu du Bilduk. Enpresak proiektu aurrera eramatea aurreikusten duen lurren jabeek salatu dute, ez dela beraiekin inolako elkarrizketarik ireki eta beraien asmoen gainetik pasatzeko apustu garbia egiten duela enpresak. Ezin dugu ahaztu, oraindik ere ez dela energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala onartu. Hortaz, Eusko Jaurlaritzaren utzikeria honek eta lurralde antolamendu faltak lurraldea guztiz abandonatuta uzten duela deritzogu. Gauzak horrela, proiektua geldiarazteko zer asmo dituen azaltzea eskatuko dio Euskal Herria Bilduk Arabako Aldun Nagusiari. Proiektuak eragingo dituen herrien biztanleekin elkartzeko deia ere luzatuz. Aurrera pauso berri bat dugu Gasteizko hiri antolamendurako plan orokorrari dagokionez, ezta Mikel? Onartua izateko bidean aurrera pausu berri bat eman du Gasteizko hiri antolamendurako plan orokorrak. Honi aurkeztutako 355 alegazioen ebazpena onartu du udal batzordeak. Gobernua osatzen duten PSE eta EAJak Elkarrekin Podemos taldearen babesa jasota oposizioko beste taldeek aitzitik ebazpenak kritikatu dituzte. Hurrengo pausoa ostegunean emango da udalbatzan ebazpen hauen berrespenarekin.
Onartze prozesuan pausu berri bat bete du Gasteizko hiri antolamendurako plan orokor berriak aurkeztutako alegazioen ebazpenak udal batzordearen gehiengoaren babesa jaso eta gero. Udal gobernua osatzen duten PSE eta EAJ taldeek Elkarrekin Podemosen babesa izan dute oraingoan. Hiriak hurrengo hamarkadetan izango duen hazkundea arautuko duen dokumentua aurrera egin dezan. Norbanakoek, enpresek edota erakundeek aurkeztutako 355 alegazio jaso zituen plan orokorrak. Horietatik, 82 guztiz onartu ditu udalak eta beste 105 partzialki. Alegazio hauei emandako erantzuna kasu askotan lausoa eta zehaztu gabea dela salatu du Euskal Herria Bilduk. Behin-behineko dokumentuan zer agertuko den argi ez dagoela baieztatu du taldeak. Ordenamenduan desarautze handiago bati bidea irekitzen zaiola adieraziz. Zentzu berean, definiziorik eta eredurik gabeko proposamena izatea kritikatu dute. Alderdi popularrak ere dokumentua kritikatu du Gasteizko garapen ekonomiko eta industriala mugatzen duela baieztatuz. Inbertsioa usatzen duen plan orokorra dela adierazi du taldeak. Era berean, hazkunderako ateak ixten dituela salatu du. Gauza korrela, hiri antolamendurako plan orokorrari aurkeztutako alegazioen ebazpena ostegunean berritxiko da Gasteizko udalbatzan. Donostia ez da salgai lelopean manifestazioa deitu dute igande honetarako Donostia defendatuz koordinadora osatzen duten hiriko 40 auzo elkarte eta gizarte mugimenduek. Donostiako hiri eredua sektore pribilegiatuenen mesedetan eta hiritar gehienen kalterako diseinatua dagoela salatuko dute. Eta emisio gutxiko eremua Gure esku batzarri irekiak egiten ari da herri libre bat dinamikaren barruan. Erabakiaren bidean martxan jartzeko deia egin die elkarteak herritarrei. Datorren astelenean Donostian egingo dute batzarri irekia. Etxeratek sare sozialen bitartez jakinarazi duenez Roberto Lebrero Panizo gasteiztarra baldintzapeko askatasunean geratu da. 2001eko urritik zegoen preso. Espetxe zaintzako epaile zentralaren ebazpenaren bitartez eskuratu du baldintzapeko askatasuna. Palestinarekin elkartasuna plataformak urtarrilaren 25ean Castellongo Kaf Terrenasa lantegiaren aurrean egindako mobilizazio baten harira gaur 12 kide epaituko dituzte.
12 pertsona Tuterako auzitegian deklaratzera deituak izan dira gaurko. Palestinarekin elkartasuna plataformak urtarrilaren 25ean Castejongo Kaftrena salantegiaren aurrean egindako mobilizazio baten harira. Tartean, ekimena filmatzen egon ziren 2 kazetariak ere deklaratzera deituak izan dira. Kafen aurkako mobilizazioan parte hartzeagatik 12 kide izan ginen identifikatuta eta horietako 2 kazetariak. Maiatzako 21ean, goizeko 10:00 aurrera deitu gaituzte aitortzera ikertu gisa Tuterara, kalte delituen presuntziopean. Mobilizazio horren helburua Kafek Israelgo estatuarekin duen konplizitatea salatzea zen. Jerusalem eta Zisjordaniako koloniak lotuko dituen tranbia eraikitzen ari baita. Entitate sionistaren kolonizazioan parte hartzen ari da. Kolaboratzailea da entitate sionista honekin eta lehen eta Zisjordaniako koloniak elkartzen ditu. Horrela, kolonoen mugikortasuna errestuz. Baina, Palestinaren lurretatik pasatzen denez, beraien lurrak kentzen dizkie eta beren etxe eta herrietatik kanporatzen dituz. Sionismoaren konplizitateak seinalatzeko urtarrilaren 27ean Beasainen plataformak egin zuen manifestazioaren inguruko kanpainaren baitan antolatu zuten Castejongo mobilizazioa. Kafe eta Trenasa genozidioaren konplize eta kolaboratzaile direla salatuz, proiektu hauzea eskatu diete bedezetatik. Elkartasuna kolpatzeko saiakera honen aurrean, 10 Tuterako auzitegien aurrean elkarretaratzea deitu dute. Gai zalatuz, autoritateak.eus aurkeztu dute erregistro bibliografikoetan izenen idazkera betetzeko tresna. Autoritateak.eus atarian ikusi daitekena da euskeratik modu bateratuan egindako pertsona izenen autoritateak propioki, ez? Pertsona hoien izen-abizenak nola eman modu bateratu batean euskeratik. Sinatu dugun hitzarmen honi esker, Eusko Ikaskuntzak beharrezko azpiegitura teknologikoa eskainiko dio Euskal Autoritateak proiektuari. Horretarako, autoritateak.eus domeinua eskaini da, hitzarmen honen indarraldirako ezarri diren 4 urteetan kudeaketa plataforma gisa erabiltzea. Nazioartean, Jose Manuel Álvarez atzerri gaietarako Europar Batasuneko eta Lankidetzarako ministroak Maria Jesus Alonso Espainiako enbaxadorea Buenos Airesen behin betiko erretiratuko duela iragarri du Javier Milei Argentinako presidenteak barkamenik eskatu ez duelako. Horrela, gobernuak beste urrats bat eman du agintaria argentinarraren adierazpenei erantzuteko. Izan ere, Begoña Gómez Pedro Sánchez Espainiako presidentearen emaztea ustela zela esan zuen eta Mileik azken orduetan barkamena eskatzea baztertu eta bere hitzak berretsi ditu. Milaka lagun kalera irten dira Tabriz hirian Ibrahim Raisi presidentea eta helikoptero istripuan hildako gainerako pertsonak agurtzeko. Eta elizkizunak Teheranenen egingo dira, baina oraindik ez da eguna ezagutzera eman. Guanajuatoko Abasolo udalerrian, 21 gorpu aurkitu dituzte hobi klandestino batean, 10 bilatzaileen elkartea kritiko agertu da. 2021 bertatik hainbat gorpu atera bazituzten ere, orain topatutakoak duela 34 urtekoak dira. Honek fiskaldaren lana ezbaian jarri du, Berosatruzegi. Mexikon, Guanajuaton jarriko dugu gaur fokua. Abasolo udalerrian, hasta enkontrarte bilaketa brigada independenteak momentuz 21 gorpu aurkitu ditu hobi klandestino batean. Erakundeak gogor kritikatu du egoera, bertan toki berean 2021 gorpu batzuk aurkitu baitziren. Estatuko fiskaltzak gorpuak identifikatzeko lanean ari da.
Maiatzaren 9an ama bilatzaile batek abisu bat jaso zuen. Helbide bat eman zioten eta tokia etzen ezezaguna Guanajuatoko bilatzaileentzat. Zonalde honetan izan ziren esan bezala duela 3 urte. Ama bilatzaileen erakundea oso kritikoa izan da fiskaltzaren lanarekin eta desagertuak bilatzeko prest ez egotea leporatu dio, ze orain aurkitu diren gorpuak aspaldikoak dira. Esan dugu 2021an gorpuak aurkitu zituztela eta toki berean, eta oraingoan aurkitutakoak duela 3-4 urtekoak dira. Honek esan nahi du orduan ez zirela bilaketa lanak behar bezala egin. 2018tik Guanajuato da Mexikon hilketa gehien kontabilizatu dituen estatua. Hori gutxi ez eta 2020tik 2022 bitarte hobi klandestino gehien identifikatu dituen estatua ere bada. 187 zehazki. Herrialdean 5.500 baino gehiago identifikatu ziren 2007tik 2023ra bitarte. Impunidad Zero elkartearen arabera Mexikon kasuen 184 salatu gabe gelditzen da eta salatutakoen 1% baino gutxiago ebazten dira. Zigorgabetasun datuak sekulakoak dira eta agerian uzten da batetik estatuaren edo ezintasuna edo pasibotasuna eta bestetik herritarren konfiantza falta ministerio publikoekiko. Kiroletan Araban emakumearen lasterketaren edizio berria egingo da ekainaren 4an. Konta iguzu gehiago, Mikel? Ekainaren 2an izango da Gasteizko emakumearen lasterketa. Estatu mailan 20 urte beteko ditu aurten ekimen solidario honek. 2 hamarkada, bularreko minbiziaren kontrako borrokaren alde korrika eginez. 3.000 pertsona baino gehiago batuko dira Gasteizko lasterketara. Korrika ez ezik, bestelako kirola ekimenak izango ditugu hiriburuan, asteburu osoan zehar. 3.000 pertsona baino gehiago Gasteizko kaleak zeharkatuko dituzte ekainaren 2an emakumeren lasterketarekin. 5 kilometro inguruko ibilbidea osatu behar izango dute, bai oinez zein korrika eginez, emakumeak kirolean duten rola aldarrikatu eta bularreko minbiziaren aurka egiteko helburuarekin. Lasterketarekin batera bestelako ekimenak burutuko dira Gasteizen ere. Hala nola, ekainaren 1an Judiemendiko auzoan instalatuko den Sport Woman azoka, zumba jarduerak eta ibilketa nordikoko saioa. Aurten gainera, Elena Sagaseta oroituko du lasterketak. 2020an minbiziaren ondorioz hil arte, probaren partaide aktiboa izan zena Clara Campoamor elkartearekin batera. Bular eta beste minbizi ginekologikoren bat duten Arabako emakumeen elkartearen aldeko dortsalak salduko dira ere, eta minbiziaren fase metastasikoa biztaratuko da lasterketan. Bularreko minbiziaren aurkako borrokan 11 ekimen solidario izango ditugu Gasteizen ekainaren 2an emakumearen lasterketarekin batera. Esan dugu lerroburuetan ere, Juan Ignacio Bidarte Guggenheim Museoko zuzendari nagusiak bere agurra egin du museoko auditoriumean. Atzo jakinarazi zuen patronatuarekin ukaniko bilkuran zuzendari postua utziko zuela. Gaur aldiz agurraren zergatiak plazaratu ditu. Nork joko du aurtengo San Ferminetan, azken asteotan nabarmen zabaldu da jakimina Iruñean, gaur eman du erantzuna Iruñeko udalak. 2024ko San Ferminek prestituzte Gaztelu plazarako eta Konpainia plazarako kontzertuak. Guztira 28 proposamen tokiko talentuaren eta artista eta estilo ugariren aldeko apustu nabarmenarekin. Jaietako arratsaldeak eta gauak animatzeko. Gaur goizean aurkeztu dute programazioa Maider Beloki kultura, jai, hezkuntza eta kirol zinegotzi ordezkariak eta Inigo Gomez arloko zuzendariak. 28 kontzertu antolatuko ditugu aurten San Ferminetan, bai Gaztelu plazan eta bai Konpainia plazan. Azken finean, musika estilo ezberdinak jasoko ditugu aurten, reggae, dub, gospel, country rock, punk edo eta elektronika.
eta nik uste oso talde esangurutsuak ere. Programaren gakoak bi dira, tokiko eszenaren ahulduntzea eta gaurkotasuna. Izaro, Zetak, Eldrogas edo Gorka Urbizu bezalako artistak dira euren musika generoetako aurpegi ezaguneretako batzuk, gure mugetatik kanpo eta gure mugen barruan aforo kontzertu oso esanguratsuekin, eta tokiko eta estatuko prentsan duten presentziarekin. Gaurkotasunari dagokionez, Gaztelu plazako 12 proposamenetatik 11 abesti berriak edo albumak atera dituzte azken 8 hilabetetan, eta horietako 5 Iruñan aurkeztu dituzte lehen aldiz. Erreferentziazko beste agertoki bat, Konpainia Plazarena, gero eta handiagoa da partaidetzan, eta sendotu eginda musika deskubritzeko. Jofe, The Titanians, Safu, Tremendo Pikete, Kolektibo Estatu edo Borla bezalako artistak izanen ditugu. Hori ez guztiez gain, trap, reggaeton, indie, reggae, afrobeat edo saltsa komunitatetik sortzen ari diren artista ugari izanen ditugu, plazako arratsaldetako soinu bandarako. Asteburura begira Afrikako astearen 7. edizioa ospatuko da Gasteizen. Maiatzaren 25ean izango da Gasteizko Afrikako astearen 7. edizioa. Egun bakarrean kontzentratu du aurtengo programazioa Afrikako diasporaren erakundeen elkarteak. Floridako parkearen kioskoaren inguruan izango dira jarduera guztiak. Jardunaldia goizeko 10etan abiatuko da, azoka kulturalarekin. Es exponer objetos que son relevantes para cada entidad, ¿no? También las entidades hablarán del trabajo que llevan a cabo en sus asociaciones y aparte expondrán esos objetos, ya sea ropa o máscaras o cosas tradicionales del continente. Afrika aroialen erakusketa izango dugu ikusgai, baita antzerkia, zein dantza eta moda lehiaketak ere. Eta egunari amaiera emateko, Ginea Konakriko Nakani Kante musikaria eta Kainakai Gasteiztarraren kontzertuak izango ditugu. Egun guztia beteko duen programazioa prestatu dute erakundea osatzen duten 13 elkarteek, Afrikar kontinenteko eta euskal kulturen arteko elkar ezagutza sustatzeko asmoarekin. Será una jornada donde se podrá apreciar la convivencia entre la población africana, vasca y alavesa y vitoriana, y también el día para fomentar el conocimiento mutuo y también para promocionar el arte, la danza y también la moda tradicional africana. Gasteizen gaur egun Afrikako 56 herrialde ezberdinetan jatorria duten 12.000 pertsona inguru bizi dira. Hauen guztien kultura, ohiturak eta errealitateak ezagutzeko aukera izango dugu larunbatean, Afrikako astearekin. Lourdes Iriondo, Maite Idirine eta Astitxu Roblesen kantuak izango dira maiatzaren 24ko protagonistak Baionan antolatua den kantaldian. Ongi etorri presondegitik askatua zatoztenok, ongi etorri atzerrietatik itzuliar zaretenok, egun handiak, egun alaiak, zelebratzen ditugunok, ongi etorri zuen lurrera Burrukako zenideok, ongi etorri zuen lurrera Burrukako zenideok. Gure lurreko mendioianen gerizera zaitezte, gure zeruko euri xamurrez kimu eman bezazute, Besterik ez gure partetik, laster izango gara bueltan, bestelare badakizu informazio gehiagorako sartomaika.eus atarian ongi izan. Para mí el río es vida, sobre todo vida.